Gaur eta bihar, Espainiako buelta, Xiberua eta Nafarroatik igaroko da. Euskal Herritarrok errepideetara aterako gara, gure ikur eta aldarriekin. Errepikatuko dugu berriro, mugarik ez dugula nahi, gure artean. Eta erabaki nahi dugula gure etorkizun politikoa, libre eta demokratikoki. Gaurkoan, eta gure anai arrebekin, nafartarekin, beti harremana izan da. Gure eskudago hemen erabakiak hartzea, hori behar da izan. Beti, gure iritzia gabe ezin da herri honetan gauzak erabaki, eta biztan dena, guk ez dugu onartzen olako desizioniak hartuak izan diren bi estatuek, gure bizia baita hemen. Nafarroan sartu zen, Euskal Herrian, ateri ginen errepidetara aldarrikatzera herri bat garela, zazpi lurraldetako herri bat garela. Gure artean mugitzeko eta harremanatzeko ez ditugula mugak nahi. Ez da ere Nafarroko hizkuntza den euskararentzat, bigarren mailako tratamendua jasotzen duelako. Eta gaur, Nafarroko hainbat herrietan errepidetara ateri gara. Agertu eta adierazi nahi genuena, ez? Euskalduna garela, zazpi lurraldetako herri batin bizi garela, eta gure etorkizuna erabakitzeko eskubidea dugula.